Eta, bueno, tartean, ba, lan asko izan dugu, seme alabak, eta gozo, ba, pixkate, ez, bakoitza bere bidea hartzen du, eta ni banuen personalki gogoa beraiekin egoteko, ez? Eta, igual, Josean Lizarribarren eriotzako ba, hau piztu du, ez? Nola bai, ba, balkarrekin egoteko gogoa, eta gero, ba, egia esan, ba, batean hasi ginen elkarrekin lanean, eta nik uste dut denon artean zegoela gogo hori, ez? Amarrot eta gero berriz biltzeko. Hor izan ditugu Kirmenen poemak, guretzako abia puntu eta jomuga, ezta? Horrek zelaia orduan, konposatzerako orduan, zelaia erraztu digu, ezta? Zan nahi dut, ja, elementoetako bat, zorkuntzan, elementoetako bat badakasunean, bat dana erraza bat, ezta? Kasu honetan letra bagenituen eta guzaiatu gara, ba, musikalki alik eta ondoen jazten. Danok daukagun, ba, bueno, esperientziatik abiatuta, ba, eta batez be elkarrenganako daukagun ba, joera horretik, esan nahi dut, hiruron artean gauzak nahiko erraz ateatzen dire eta sortzen dira, eta, bueno, ba, saiatu gara hoxe, ez da, gure hiruron ikuspegiak bateratu, eta musikarik alik eta, bueno, musikalki alik eta bidairik intensoena osatzen. Anne Carson, poeta kanadiarrak, esaten du hitzek balio dutela eroangarriago egiteko bizitzako nekeak alde batetik eta beste alde batetik ba, zauriak ba, azaltzeko ere balio dutela, ezta? Izan daitezkela sendagarri edo mingarri. Orduan, nik uste dut Jainko Txiki eta Jostalari urako hitzak bi norabide horiek dituztela, ezta? Azaltzen dute mina, hor dago eriotza, hor dago, bueno, ba, gizarte honek sortzen digun mina, eta beste alde batetik min horretatik nola atera ere, ez? Azaltzen da, ba, adiskidetasuna, maitasuna, edo humorea eta ironiaren bitartez.